Arratsaldeon hasingo dugu osoko bilkura bai. Bai, lehenengo puntua daukagu, 2025ko urriaren 28an egindako bilkurari dagokion akta onartzea. Ez badago ezer, aldeko botoak, aho batez. Bigarrena daukagu 2026ko urterako ordenantza fiskalak behin betiko onartzea eta behin-behineko onarpenari jarritako alegazioei erantzuna ematea. Kasu honetan daukagu antolakuntza batzordeko irizpidea eta proposatzen dien akordioak hauetxe dira. Lehenengoa, 2025ko urriaren 9an Elgoibarko sarrera erregistro nagusian 7.054 idazpen zenbakiren behin-behingoz onartu den testuaren aurka aurkeztu den alegazio idatzia, biltzarpen errekursoa Angel Jose Cervantes Martin jaunak sinatu duena, ez tramitera onartzea. Izan ere, errekurtsogileak, alegaziogileak ez du legitimazio aktiborik alegazioak aurkezteko. Gipuzkoako toki ogasunak arautzen dituen foru arauaren 17. artikuluan xedatutakoen arabera. Era berean, alegazio horiek behin-behingoz onartutako testuan jasotzeko aukera esestea, ez baita bidezko arestien egin den oharren arabera. Bigarrena, ordenantza fiskal aldaketa 2025ko irailaren 30an egin zen bilkuran udalbatzarrak behin-behingoz onartu zuena, behin betikoa bihurtzea, eta hirugarrena, ordenantzaren testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, era berean gardentasun dataren argitaratzea, gardentasunari eta gobernu onari buruzko legea behar bezala betetzeko. Bai, zozen nahi duzu komentau. Bai, guk ordenantza fiskalen proposamenaren aurka bozkatu genuen aurrekoan, baina kasu honetan alegazioak esestatzearen alde bozkatzen dugu, segitzen zaigu udalaren autonomia urratzeko alegin bat suposatzen duela. Bozkatuko dugu edo... Orduan, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Hirugarren puntua, DBABko garapen ekonomiko elkartea S.A., DBGESA, udalaren baliabide propio izendatzea onartzea. Hemen ere antolakuntzako batzorde informatziaren irizpena daukagu, eta proposatzen diren akordioak hauetxe dira. Lehenengoa, DBABko garapen ekonomiko elkartea S.A., DBGESA, entitatea, Elgoibarko udalaren berezko bitarteko deklaratzeko onarpena ematea. Sektore publikoaren kontratazio arautzen duen 9/2017 legaren 32. artikuluan ezarritako baldintzak betez izendapen erabakierekin bat egiten duten eskualdeko beste udal batzuekin batera. Bigarrena, izendapen hau gainerako udalekin batera, DBGESA entitatean estatutuetan jasota egotea onartzea eta DBGESA entitatean organo eskudunari eskatzea alik eta lasterren izapidetu dezala estatutuen aldaketa berezko ingurunearen izendapera batnea. Hirugarrena, udalak egiten dizkion enkarguen araubidea erakundean helburu soziala osatzen duten jarduetara mugatzea. Laugarrena, estatutuen aldaketa izapidetu ondoren, udalaren kontratazio plataforman argitaratzea, DBGESA udalaren berezko bitarteko gisa kalifikatuta dagoela, SPKL-ren 32.6 artikularen A idatzatien adiestatako edukiarekin. Bosgarrena, aldaketa hori, Estatutu Autonomia Erkidegoko eta tokiko sektore publikoko erakundeen elementarioan inskribitu beharko da, sektore publikoaren araubide juridikoaren 40/2015 legearen 93.1 artikuluen arabera. Seigarrena, erabaki hau DBGESari eta udaltzailei jakinaztea, eta zazpigarrena, estatuaren aldaketa estatuko kontu hartzaritza nagusiari jakinaztea, erakundea sailka dezan. Bozkatuko dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Laugarren puntua daukagu, herribideko terrazen eta maitokin instalazioak arautzen dituen ordenantzen aldaketa puntuala lehenbizikoz onartzea. Kasu honetan, lurralde batzordeko irizpena daukagu, eta
proposatzen dien akordioak ondorengoa dira. Lehenengoa, herribideko terrazen eta mahai tokien instalazioak arautzen dituen ordenantzaren aldaketa puntuala lehendabiziko onartzea. Bigarrena, ordenantzaren aldaketa hori 30 egunez jendaurren erakustea iragarkiak Gipuzkoako Aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik aurrera, interesdunek egokitza jotzen dituzten alegazio eta iradokizun guztiak egin ahal ditzaten. Hala, arestien aipatu den 7.995 legearen 59. artikuluan ezarritakoen arabera, jendaurreko erakustaldia egiteko epearen barruan erreklamaziorik ero iradokizunik aurkezten ez baldin bada, ordenantza behin betiko onartutzat hartuko da. Nahi duzu komentarioaren mapin, Aitziber. Bueno, pandemia garaian terrazatako neurriak malgutu zian, baina neurri hauek ondikan, ordutikan ona indarrean jarraitu dute, 4 urte hauetan, eta ampliazio horren barruan zauazen mai batzuei, maiei ezaile tasarikan kobratu. Ordenantza moldaketa honek, nolabait egoera horri irten bide bat ematera bideratuta zegoen, baina justu ere alderantziz gertatuko da, eta moldaketa hauekin ontzat ematen dira pandemia garaian onartu ziren ampliazio horiek eta terrazak ordenantzera egokitu beharrean, justu ere alderantziz gertatuko da. Espazio publikoaren okupazioa ez da ekitatiboa, ez ere eta jarduera ekonomikari emango zaio lehentasuna. Modifikazio honetan ez da aipatzen, baina bai aldaketa nabarmena izango da, ordenantza fiskaletan aipatu genuen bezala, tasen kobroak izatea elementuen arabera eta ez zergapetze den horren arabera, hau da, azalera edo metro karratuak kontuan izan da, han ere aipatu genuen hori zala guretzako aukerarik egokiena. Eta gero ordenantza moldaketa honetan aipatzen diren adibide batzuk emango ditut, adibidez aurreko ordenantzan ezartzen zen 20 metroko gehiengo distantzia establezimendua eta terrazaren artean, orain gehiengo distantzia hori ezabatu egiten da eta aipatzen da establezimenduaren inguruan jarri daitekeela terraza, inolako zehaztapenik gabe eta horrek nolabait anbiguidadea eta legearen edo araudiaren interpretazioari atea zabaltzen dio. Gero ere bai, orain arte, terrazen luzera gehiengoa baldin baziren 20 metro, orain ezartzen da aukera, 20 metro bakoitzeko korredore bat jartzea, eta horrela luzeago jarri daitezke terrazak. Eta gero arkupetan terrazak jartzeko ere bai, zeuden ezarrita distantzia baldintza batzuk, eta baldintza horiek ere kendu egingo dira. Beraz, mota honetako aldaketa gehiago daude eta neurriak erakusten dutena da jarduera ekonomikoari emango zaiola lehentasuna beste jarduera batzuen aurrean, Eta aldaketa hauekin guretzako ez da espazioen okupazioen oreka hori ahalbidetzen, beraz guk kontra bozkatuko dugu. Andre, zer? Bai. Gaur aurkezten dugun aldaketa puntual honen xedea COVID ostean sortu ziren egoera berriak erregulatzea da. Osasun arrazoiak medio garai horretan malgutu egin ziren terrazak instalatzeko baldintzak. Adibidez, lehen ez zeuden leku batzuetan terrazak jarri ziren. Jendeak kalean nahi zuelako egon, herritarren ohiturak aldatu egin zirelako. Gaurko proposamena egiteko udalak elkarlanean jardun du udalerriko ostalariekin terrazan egoera erregularizatzeko. 2024an hasi ginen beraiekin elkartzen, bai tabernari partikularrekin, bakoitzarekin eta bai aizu elkartearen zuzendaritzarekin. Ostalarien proposamenak jaso egin dira. Bakoitzak bere antolamendu berria proposatu du. Eta hau dana entzunda gero teknikariak baloratu egin dute eta ordenantza berri hau egin da. Herritarrek ere bai eskatu zuten erregulazioa egitea eta beraiei ere entzunda, beraien iradokizun batzuk ere bai sartu dira. Egokitzapenak ez dira funtsezkoak, baizik eta aldaketa batzuk soilik dira. Berrikuntza handiena zuk esan duzuna da, lehen 20 metroko distantzia gehienez onartzen zela terraza bat ipintzeko eta orain ez. Baloratu da jendearen gustukoak direla terraza honek eta ez da pentsatzen tabernariari hobeto egiten diegula baizik eta herritarren ohiturak aldatu egin dira, herritarrek nahiago dute terrazetan egotea gaur egun eta hori bideratu egiten dugu. Ere bai, kendu da mailak eta aulkien egitura plastikozkoa izateko debekua.
eta elementuetan zegoen propaganda ere bai, orain onartzen da diskretoa izan da ere bai. Ere bai kendu da, ipini behar zuten fiantza. Lizentzia bakoitzean, udalak emango duen lizentzia berrietan, bakoitzean jarriko da non gorde behar den terrazen materiala. Gaur egun daukagu material asko kalean eta jendeak kexatu egiten zan, material hori dana kalean eukitza. Orain lizentzia berriekin, tabernariak eukiko dute derrigortasuna material hori jasota eukitzea. Aldaketa honekin zer lortu nahi dugu? Gaur egungo behar eta egoeri erantzuna emango duen ordenantza bat eukitzea, gaur egungo beharrei, tabernariak herriaren aktibitatean ematen dutena balioan jartzea, herria txukunagoa eukitzea, herritarrei entzunda eta auzoetako aktibitateak sustatzea. Testu honen proposamena, jende aurrean ipini da urriak 13-tik 31-ra, ez da aurkeztu alegazio bat bera ere, gaur lehendabiziz onartuko dugu eta berriro ipiniko da jende aurrean, berriro egongo da aukera alegazioak egiteko, eta guk bakarrik esan nahi duguna da prozesu guztian parte hartzea kontutan izan dela bai ostalariekin, bai herritarrekin, eta noski alegazioak egiten baldin badira ere bai kontutan hartuko dira. Erantzun nahi duzu. Tabernarekin hitz egin dozuela aipatu duzue askotan, baina moldaketa hau egiterakoan ez duzue kontuan hartu adibidez beste sektore zaurgarri batzuei eragin dezakeen kalteak, ez? Adibidez aurrei. Espazio publikoen okupazioan, uste dugu, oreka bat bilatu beharko litzatekeela eta izan daiteke adibidez espazioen okupazio hori arautzen, ez? Aipatu duzu adibidez, pandemian hartutako erabaki bat izan zen, baina pandemia bukatu zen eta hondikan ere bertan hartutako neurriak bere horretan jarraitzen dute. Ez dira egokitu errealitate berrira. Eta badirudi jende guztiari gustatzen zaiola terrazetan ibiltzea, ez? Eta ez da horrela, batzuk ez dute terrazarik zapaltzen, ez? Eta aldiz ematen du nolabait lehentasuna, ez? Terraza erabiltzen dutenak eta tabernari kasu honetan, ez? Eta gero aipatu, gai honi buruz batzordean hitz egin genuenean, eta galtu genuenean, tasa ez kobratzen arrazoiaz, esan zitzaigula, 2 urte daramatzazuela gai honen inguruan lanean, eta denbora guzti honetan ez dituela jarri, kezka edo ez duela dira zinungo arazorikan gai honen inguruan, ez? Tasa horren ordainketan hainbeste denbora igaro ondoren, oraindik bi irizpide berdin mantentze, bi irizpide desberdin mantentzeak eta batzuk tasa hori ordaindu ez izateak, ez, erakutzen du litzaigun larria, batez ere esan da gero 2 urte daramatzazuela lan honetan, terrazak aztertzen eta guzti honen inguruan lan egiten. Dekretu onartu zenuten, baldintzak ere bai, baina, nik uste erantzun dizunare zuri dagokizuela lehenekoratze prozesu horretan. Bai, gaur dakagun gaia ez da tasen gaia. Zuk ekarri dozu hona, eta nik esango dizut, ordenantza fiskaletan eman ziren aldaketa nagusienak, izan zen kobratuko zala elementuka eta ez metroka. Auzoko tabernak gutxiago ordainduko zutela, beraiei laguntzeko, terrazen elementuak ere bai, tabernean barruan, ero lekuen batean sartu behar zituztela, eta guztira neurria honek ez dira errekaudatorioak, baizik eta pixkat ordena ipintzeko. Zuk esan duzu, jende asko ez dagoela terrazak zapaltzen, ere bai ez dago jende asko ez dela tabernetara juten, orduan hau bostaxola, eta zain. Guk gaude ordenatzen herriari dagokion gai bat. Herriak tabernak ditu, herriak terrazak ditu, eta hori ordenatu egin behar da, eta hori egiten da, etorri gara gaur. Boskatu egin dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, 9 alde eta 7 kontra. Bosgarren puntua,
2025 ekitaldian Udal Kirol Patronatuen aurrekontua kreditu egarria bidez aldatzeko 2,25 zenbakia duen espedientearen onarpenaren berri ematea. Hemen dago Kirol Patronatuko lehendakariaren ebazpen bat onartzen den kreditu aldaketa hau, bere kopurua 53.000 eurokoa da, eta zehazpena honako hau da. Hor da, sartzen dira gastuak eta kreditu aldaketa egiteko proposamena, 3 partida handitze dira, aipatutako 53.000 euro horietan, eta kreditu horiek finantzatzeko erabiltzen da diruzaintzako gerakina. Eta ekintza horia irmoa denez, berri ematen zaio udal batzarrari. Horrego puntua da alkatearen eskumenak eskuordetzeko dekretuaren berri ematea, eta hau da alkateak Jon Zubiorre Rossi eskumenak eskuordetzan eman zion azaroaren 4 eta 5. Zazpigarren puntua, azaroaren 25. adierazpen instituzionala emakumeenganako indarkeriaren kontrako nazioarteko egunari dagokionez. Adostasunik ez danez egon, bakoitzak bere testu egual irakurri eta gero eztabaida dana batera itxia proposatzen dugu. Ez dakit zein dan lehenengo sartuta dagoena. Udelekua, Ariana Sopidat irakurtzen da udelekua eta gero Aitziberrek. Indarkeria matxista ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta gogora ekarri nahi dugu indarkeria matxistak beldurrezko eta lotsasko ingurunea sortzen duela. Indarkeria jasaten dutenak bakartzeko eta isilarazteko joera du. Eta biktimaien zigorgabetasun sentsazioa areagotzen du. Izan ere, sarerik ez izateagatik eta komunitatean sustraituta ez egoteagatik egoera horiek areagotu egiten dira, isolatuago egon daitezken emakumeen artean. Besteak beste, adineko emakumeak, landa ingurune sakabanatuetan daudenak, desgaitasuna duten emakumeak, emakume atzerritarrak eta bestelako baldintza bereizleak dituztenak. Komunitateak beste pertsona batzuekin konektatzen gaitu eta babes loturak garatzen eta narratiba komunak sortzea ahalbidetzen du. Horregatik, komunitateak emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzen lagun dezake eta berdintasunean oinarritutako harreman inguruneak sortu, diskriminazioaren eta indarkeriaren adierazpenek tokirik izan gabe. Auzokide, lagun edo kuadrilen arteko harreman estuak goiz ohartaraz dezake indarkeria egoera gertatzen ari dela. Komunitate feministak hurbiltasunetik eta sororitatetik indarkeria jasaten ari diren emakumea gorputzez babes ditzake, baita enpatia adierazi eta gertuko bide laguntza ere eskaini. Halaber, jasandako indarkeria matxistari aurre egiten eta onera etortzen lagun dezake, eta egoera horietan bere ritmoak eta erabakiak errespetatu ditzake. Tokiko komunitateak biktimen erreparazio babes dezake. Horretarako eragindako kaltea aitortu eta indarkeria matxista salatu dezake, eta publikoki biktimarekiko eta haren inguruekiko elkartasun eta gaitzespen adierazi. Udalok erantzukizun zuzena dugu komunitateak sustatzeko non auzotarrak, taldeak eta kuadrilak indarkeria matxistaren aurrean erne egon diren, eta indarkeria matxista pairatzen dutena hartu, integratu eta babestuko duen bizitza komunitarioa bultzatzeko. Era berean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimentzako komunitate erreparatzaileak sustatzeko erantzukizuna dugu. Horregatik, Elgoibarko udalak honako jarduera hauek garatzeko konpromisoa hartu du. Hurbiltasun sare lokalak indartzea, topaguneak, komunitate jarduerak eta tokiko elkarteen bizitasuna zaindu. Pertsona guztiak eta bereziki emakume eta neskari
zaurgarrienak konektatzeko. Kanpotik iristen diren pertsonentzako harrera eta integrazio programa garatzen jarraitzea, tokiko komunitatearekin lotzea ahalbidetzeko, bereziki emakume eta neskengan arreta jarriz. Hezkuntza, osasun, kultura eta aisialdi inguruneetan laguntza sareak sustatzea, zerbitzu publiko taldeekin, elkarteekin eta berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokaren esparruan elkarri laguntzeko ekimenekin konektatzeko. Sentsibilizazio eta kontzientziazio kanpaina garatzea, emakumeen aurkako indarkeria matxista utzaltzen edo legitimatzen duten diskurtsoak eta jarrerak desaktibatzeko, bereziki konplizitate matxisten inguruetan. Elgoibarko emakume mugimenduei eta mugimendu feministari laguntzea eta haiekin koordinatzea, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeaien borrokan babesa emateko jarduerak garatzeko. Era berean, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela eta Elgoibarren antolatuko diren ekitaldien parte hartzera animatu nahi ditugu herritarrak. Emakumeen aurkako indarkeria matxista mota guztien aurrean gaitzespena modu aktiboan adierazteko. Azaroaren 25ean emakumeen kontrako indarkeria mota guztien aurka gaudela adierazteko eguna da. Bizitza aske, seguru eta burujabeak eraikitzearen alde gaudelako. Duela aste batzuk, Zarautzen beste erailketa matxista baten berri izan genuen. Gure babesa adierazi nahi digu senide eta gertukoei. Erailketa honek berriz ere mahai gainean jartzen du indarkeria matxista lehen mailako arazoa dela gure gizartean. Bi emakumetatik batek indarkeria matxista pairatu du bere bizitzan zehar. Eta gazteen artean, sareetako indarkeria kasuek etengabe egiten dute gora. Hau sistema patriarkal sendo baten ondorioa da. Analisi feministak azpimarratzen du, sexu generoa sistemaren egiturazko desparekotasunaren duela jatorria, izan ere sistema horrek gizarte bitar eta patriarkalari eusten dio, botere harreman sakonek markatua, eta maskulinoa eta heterosexuala indarkeriaz nagusitzen dira egunerokoan. Bizitzaren esparru eta alderdi guztietan, zentzu honetan guztion ardura da aurre egitea eta esparru ezberdinetatik aritzea, gobernantza feminista oinarri. Gizarte eredua aldatu behar dugu indarkeria matxistaren adierazpen guztiak ikustarazteko. Kausak aztertzeko eta horiek prebenitzeko eta ezabatzeko ekintza zehatz eta eraginkorrak abian jartzeko. Baita gure egunerokoan horiek justifikatzen edo babesten dituzten erakundeak eta egiturak identifikatzeko ere. Erasoak salatzeaz gain mundu justuago bat, bizigarriago bat, askea eraikitzeko lanean jarraitu behar dugu, honetan mugimendu feminista dugu eredu. Orain, hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia da, garrantzitsua da marko bat ezarriko duten legeak berristea edo sortzea, are gehiago mugimendu feministak eskatutako norabidean egiten denean. Baina hauek ez dute zertarako balio, garapenerako aurrekontu eta baliabide teknikoak ezartzen ez badira. Oso argi dugu indarkeria matxistari aurre egin ahal izateko ezinbestekoa dela berdintasun politikei beharrezko giza baliabide eta baliabide tekniko eta ekonomikoak ematea, eta ildo horretan uste dugu ikuspegi feministarekin lan egin behar dugula egunero eta eremu guztietan. Lehen mailako arazo sozial honen aurrean hainbat dira instituzioetatik garatu genezazkeenak, prebentziotik hasita erreparazioraino. Euskal Herriko emakumeen mundu martxak herri eta auzoetan indarkeria matxistari aurre egiteko ditugun baliabide, tresna eta aukeren inguruan abiatu duen hausnarketa prozesua aintzat hartuta eta honekin lerrokatuta gurean ere protokoloen inguruko hausnarketa prozesu bat abiatzaren beharra dagoela deritzogu. Protokoloen egokitzapen eta hobekuntza bilatzeko. Hala nola, hauen gauzapenerako behar diren baliabideak eskaintzeko. Deskoordinazioak eta ardurak ez hartzeak babesaren kontzeptua eta emakumeengan jartzen den arduraren sama nabarmendu ditu. Indarkeria matxistaren ardura ezin zaio inoiz biktima den emakumeari jarri. Protokolo hauek elkarlanean eta koordinazioan garatu behar dira, erasoa jasandako pertsonaren beharrak zentroan jarriz eta benetako erreparazioa bilatuz. Berriz biktimizatzea ekidinez. Erantzuna integrala behar du izan.
prebentzioan eta heziketan egiten dena baino gehiago egin behar da. Eta dudarik gabe, aurrekontuetan isla zuzena izan behar du, hitzez aldarrikatzen den orok. Nahi baduzue txikitik handira itzen dugu eztabaida. Hoy traemos a este pleno una declaración institucional que llega desde Eudel y que ha sido acordada por unanimidad por todos los partidos políticos representados en este ayuntamiento. Con ella reafirmamos nuestra firme convicción de que la violencia machista constituye una vulneración inaceptable de los derechos humanos y renovamos nuestro compromiso de seguir construyendo en Elgoibar una comunidad sólida y solidaria que proteja y apoye y acompañe a todas las mujeres, sin dejar a ninguna sola. La violencia machista adopta muchas formas: física, psicológica, económica, sexual, digital. A veces es evidente y otras veces se oculta en gestos cotidianos, en actitudes normalizadas o en silencios que pesan. Ninguna de estas manifestaciones es aceptable. Hoy recordamos a las víctimas, apoyamos a las supervivientes y reafirmamos que no estamos dispuestos a tolerar ningún paso atrás en derechos e igualdad. Indarkeria machista giza eskubideen urraketa larria da, eta gure herriak ezin du tolerantziarik izan emakumeen kontrako indarkeriaren aurrean. Indarkeria matxistak beldurrezko eta lotsasko giroa sortzen du, isolamendu eta isiltasuna areagotzen ditu eta zigorgabetasun sentsazioa elikatzen du. Bereziki gogor jotzen du sare sozial utziago duten emakumeengan. Horregatik, komunitatearen indarra funtsezkoa da. Auzokideen, lagunen eta kuadrilen arteko harremanek goiz antzeman ditzake arrisku egoerak eta komunitate feminista gorputzez zein emozionalki babestu ditzake indarkeria jasaten ari diren emakumeak. Azaroaren 25ean emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta Elgoibarko udalak bere konpromisoa eta babes osoa berretsi nahi die indarkeria matxistaren aurre egiten diote emakumeei. Gure helburua behar duten laguntza eta babesa bermatzea da, elkartasun komunitarioa eta erakundeek erantzunuz irmoa ustatuz. Udal gobernuak bere gain hartu du Elgoibarko mugimendu feminista eta emakumeen mugimendua babesteko eta haien koordinatzeko konpromisoa. Berdintasun politikak sendotzen ari gara eta parte hartze egiturak indartzen, hala nola Lila Maia herritarren ahotsa eta jarraipena bermatzeko. Azkenengo mugarri garrantzitsuen artean indarkeria matxistaren aurkako arreta eta koordinaziorako bigarren protokoloaren sinadura nabarmendu behar dugu gure herrian eskuartze koordinatuago eta eraginkorragoa izateko. Eta datuek argi hitz egiten dute. Aurten Elgoibarko udala 28 emakume hartatu ditu genero indarkeriagatik. Gizarte zerbitzuak 13 kasu berri jaso dute eta garaitu zerbitzu espezializatuak beste 15 emakume Elgoibar hartatu ditu. Horrek erakusten du lan handia dagoela egiteko, baina bide zuzena komunitatearen eta erakundeen arteko elkarlan sendoa dela. Horregatik gure talde politikoa boto aldekoa emango du. Indarkeria matxistari aurre egiteko eta Elgoibar herri seguruago, berdinzaleago eta bidezkoago bat eraikitzeko guztion arteko konpromisoa beharrezkoa delako. Bai, Ziber. Gaur ezakagu zer ospatzeko, indarkeria matxistaren errealitate gordina berriz ere mahai gainean jarri beharra daukagu. Tamalez badirudi indarkeria matxista batzuentzat normalizatzen doan zerbait dela, nolabait onartako zerbait izango balitz bezala. Batzuk ukatu egiten dute eta beste batzuek indarkeria matxistaren ardura emakumeengan jartzen dute. Eta hori gutxi ez baldin baditz, faxismoa eta bere inguruko botere esparruetatik bidaltzen dituzten mezuekin orain arte egindako ibilbide eta lan guztia zalantzan jartzeko ahaleginetan dabiltza, ez? Indarkeria matxistak aurten dagoeneko 7 emakume hil ditu Euskal Herrian, gaur behintzat ezagutun dugu berri hori 7 direla. 2024an baino 2 aldiz gehiago. Hau da, urtarretik irailera bitartean 7.000 salaketa baino gehiago egon dira, horrek suposatzen du egunean 25 salaketa egon direla.
Guk adierazpen bateratu bat proposatzea edo ateratzea nahi genuen, hemen gauden hiru alderdiek ideia politiko diferenteak izan ditzakegun arren, gai honen inguruan uste dugu erantzun bateratu eta indartsu bat bidaltzea beharrezkoa dela. Batzuentzat agian, gordin egia esan daiteke, baina bizi duguna hori da, ez? Emakume asko jasan behar duten sama eta min hori ezin da esparru pribatuan gelditu, baizik eta guk ere badaukagu gai horretan erantzukizun handia, beraz ezin gera intentzioetan gelditu eta gogor salatu behar daukagu gertatzen ari desaigun guztia. Horregatikan EH Bilduren konpromisoa zen erdibideko adierazpen bat lortzea eta hori aurrera ateratzea. Eta eskatzen genuena zen, batez ere bi gai, ez? Alde batetik, protokolo instituzionalaz gain, beste eraso protokolo bat lantzea mugimendu feministarekin batera, nolabait erreparaziorako baliabideak ere jarriz, eta gero udaleko berdintasun plana eguneratzea eta lantzea, horretarako behar diren errekurso edo baliabide guztiak jarriz. Gaur zazpiretan ditugu elkarteratze eta manifestazio deialdiak. Ez dugu uste gai honen inguruan banaketarik egon beharko litzatekeenik, aldiz ez da posible izan adierazpen bateratu bat aurrera ateratzea, bide luze bat daukagu ondikan guk ere bai egiteko, eta pentsatzen dugu, espero dugu hurrengoan hau posible izatea, baina bitartean baietza bozkatuko diogu ere bai zuen adierazpenari. Gaur bildu gara bazterrean utzien ezin dugun errealitate bati buruz hitz egiteko, emakumeen aurkako indarkeria matxistari buruz. Gaur egungo datuak oso kezkagarria dira eta erakusten digute aurrerapen legal eta sozialak egon arren, milaka emakumek erasoak, abusuak eta diskriminazioa jasatzen jarraitzen dutela egunero. Gaur, azaroak 25ean, indarkeria matxistak gizarte larrialdia izaten jarraitzen duela gogorarazten digu. 2025ean, estatuan 18 emakume hil dituzte, 7 Euskal Herrian, eta 89.000 salaketa baino gehiago jaso dira. Elgoibarko udalak gizarte zerbitzuetan 13 kaso berri jaso ditu eta garaitu zerbitzuak 15 emakume hartatu ditu Elgoibarren. Zifra horiek ikaratu egiten gaituzte eta irmo jokatzera behartzen gaituzte. Ezin dugu negazionismoa eta axolagabekeria onartu. Indarkeria matxista botere harreman desorekatu baten emaitza da. Genero indarkeria egiturazkoa da eta baliabide eraginkorrak politika publiko sendoak eta gizarte osoaren konpromisoa eskatzen du. Azaroa 25ean berresten dugu emakumeen askatasuna eta bizitza ezin direla negoziatu. Indarkeria matxista desagerraraztea erantzunkizun kolektiboa da eta premiazkoa. Ezin dugu onartu indarkeria normalizatzea, ezta isiltasuna konplizea izatea ere. Arazoaren tamainak elkarrekin jardutera eskatzen digu, erakundeak, komunitateak, familiak eta pertsonak. Elkarrekin bakarrik eraiki ahal izango dugu gizarte bat, non emakume bakar bat ere ez den beldur izango askatasunez bizitzeko. Gaurkoan, Eudeletik etorritako adierazpena babesten eta aldarrikatzen dugu. Bertan, alderdi ezberdinetako udalak daude ordezkatuta, eta denek sinatu dute adierazpena. Horrek gehitzen dio duen garrantzia. Ez dugu ulertzen zergatikan EH Bilduk ez du guk aurkeztutako adierazpenari baiezkoa bozkatuko dozuela esan dozue, baina ez dozue onartu adierazpen instituzional bezala. Zuek gehitu nahi zenioten edo zerbait. Ez dugu ulertzen zuen egiteko modu hau. Udaletik dator proposamena, udalean alderdi guztiak gaude ordezkatuta, danok eman dute baietza, ez dugu ulertzen. Elgoibarko udalak indarkeria matxistari aurre egiten dioten emakumeentzako laguntza eta babesa bermatzen eta sustatzen hasi izan orain dela urte asko. Elkartasun komunitarioa eta erakundeen erantzuna uztartuz. Beste erakundeekin harremanetan dago berdintasun politikak aurrera eramateko. Udal gobernuak bere gain hartu zuen eta hartzen jarraitzen du Elgoibarko mugimendu feminista eta emakumeen mugimendua babesteko eta koordinatzeko konpromisoa.
Eraso matxista jaso duten emakume hauenganako babesa sendotu egiten da berdintasun politikak ezarriz eta parte hartzeko egiturak sortuz. Elgoibarren garaitu zerbitzua arreta psikosoziala, soziohezitzailea eta soziojuridikoa emateko zerbitzua dugu. 2023-tik. Orain arte, astean behin etortzen ziren aholkularitza ematera. Hemendik aurrera, astean 2 etorriko dira, beharrezkoa dalako. Eta zerbitzu honen indartzea Foru Aldundiarekin egin den lankidetzaren ondorioa da. Ere bai nahi dugu mahai gainean ipini, Arianak esan duen bezala, indarkeria matxistaren aurkako arreta eta koordinazioko 2. protokoloaren sinadura. Udala, Osakidetza eta Ertzaintzak parte hartu dute. Elgoibarrek indarkeria matxistaren aurkako borrokarekin duen konpromisoa azpimarratzen duen funtsezko urratsa da protokolo hau. Azken urteotan, mugimendu feministak gogor aldarrikatu duena. Protokolo honen helburua emakume biktimei arreta integrala eskaintzea da. Laguntza legala, psikologikoa, juridikoa, ostatu segurua eta lan eta ekonomia arloko aholkularitza. Arreta hori ziurtaratzeko udalak konpromisoa hartzen du tokiko hurbiltasun sareak indartzeko. Hezkuntza, osasun, kultura eta aisialdi inguruneetan laguntza sareak sustatzeko. Eta harrera eta integrazio programa garatzen jarraitzeko. Emakumea arretaren erdigunean jarriz. Elgoibarko udal gobernua berdintasun politika publikoekiko konpromisoa egunerotua erakusten ari da. Indarkeria matxistari adi dauden komunitateak sustatzen, eta indarkeria hori jasaten dutenak hartu integratu eta babestuko dituen bizitza komunitario sustatzeko erantzunkizun zuzena aitortuz. Benetako erreparazioa bilatuz eta birbiktimizazioa saihestuz. Gure proposamenean jasota dago ere hurbiltasun sareak indartu behar ditugula, topaguneak, jarduerak eta tokiko elkarteen bizitasuna zainduz. Auzotarrak, taldeak, elkarteak, kuadrillak, danak indarkeria matxistaren aurrean erne egon behar dena. Emakumearen aurkako indarkeria ez da gai pribatu bat, guztioi eragiten digun gizarte arazo bat da. Horregatik, gure konpromisoa berresten dugu. Berdintasuna eta errespetua ez dira aukera bat, bete beharra baizik, eta bete behar horrek indarkeriari gabeko etorkizun baterantz elkartuta ibiltzera deitzen gaitu. Horregatik, Elgoibarko udala gure herrian antolatutako ekitaldietan parte hartzera gonbidatzen ditugu herritar guztiak. Emakumeen aurkako indarkeria matxista mota guztien aurrean, gaitzespena modu aktiboan adierazteko. Zerbait esan nahi duzu, boskatu ingo dut. Bai, lehenengo eudelekua eta gero orden horretan. Bueno, lehenengo bozkatuko dugu EH Bilduk aurkeztutako testua. Proposamen horren aldeko botoak, kontra, 9. Eta bigarrenik, eudeletik datorren adierazpenaren aldeko botoak, hau batez. 8. 2025ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpen instituzionala. Andrea, zuk irakurriko duzu adierazpen. Euskerak bide luzea egin du, luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau, hasi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntzan gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta ahalegin. Norbanakoen indar isilak, belaunaldiz belaunaldi, gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen. Isilearaztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara gure zaharren hizkuntza izatetik gazteen hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin marrastuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara.
Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek ordea, zaindu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundeetaraino euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen bizi berritze prozesuari segurtasuna emateko, indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isinak ekarri gaitu honaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta, euskarari distira emateko. Eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere, ate berri bat da, batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu, denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakuts diezagula aurrea nola dantzatu. Norbaitetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Horiek horrela, arestian adierazitakoagatik 2025ko Euskararen nazioarteko eguna dela eta Elgoibarko udalak honako akordio hauek onartzen ditu. Euskara udal politiken erdigunean jartzea, hizkuntza politikan atzera urratsik ez egitea, euskarak behar duen jauzian udalari dagokiona egitea, eta horretarako bitartekoak jartzea. Komentario hori nahi duzuri. Bueno, adierazpen hau dator hitz politez beteta, ondo dago, baina hitz politez haratago uste udalean bertan hemen Elgoibarren badaukagula ondikan lan dexente egiteko, ez? Aipatzen zen azken esaldien euskarak behar duen jauzian udalari dagokiona egitea eta horretarako bitartekoa jartzea. Une honetan udalean daukagun euskararen ordenantza ez dugu betetzen. Kanpoko enpresak egindako txosten asko eta asko erdera gutxian bakarrikan egizte zaizkigo etortzen dira. Eta azken plenoan ere bai, batera programaren, proiektuaren aurkezpena izan genuen, eta udal bezala hainbat konpromiso hartzeko gai ginela, edo horretara hori egin behar genuela esan genuen, aldiz oraingoz behintzat guk dakikula, ez dugu inolako erantzukizunik asumitu gai honen inguruan. Hala ere, guk baietza bozkatuko dugu, zen eta euskaraz bizitzeko eskubidea ukatzen diguten horien artean. Gure eraso judizial eta politiko guzti horien aurrean pentsatzen dugu, gure nortasunen oinarria den hizkuntza babesteko eta defendatzeko derrigorrezkoa dela abertzaleok elkarrekin joatea. Vale, sobre ese punto. Bebe. Irakurri dugun testua eudeletik onartutako adierazpen bada, gainera adierazpen honekin alderdi ezberdinak onartutako eta adostutakoa da, baina gainera ere bai entitate guztiak, bai Jaurlaritza, Aldundiak, udalaren elkartea eta udalerri euskaldunen mankomunitateak ere bai adostu dute. Eta, gu bakarrik esan, bat datorrela gure proiektu berriarekin, udalak hasitako komentatu duzun batera Elgoibarren ekimenaren filosofiarekin bat datorrela, euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea dela, euskararen ezagutza zabaltzeko unea, indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Euskara guztion hizkuntza da, batzen gaitzuena da, elkar ulertzeko gonbidapen bat, eta Elgoibarko udala prest dago herriko eragile eta norbanakoekin batera bide hori egiteko.
eta horregatik adierazpen honekin bat gatoz. Nahi ez oso ditu. Orduan bozkatu ingo dugu. Orduan, adierazpenaren aldeko botoak, hau batez, 9. eskariak eta galderak. Ez badago ezarria bukatu ingo dugu.